Ongi etorri Eureka Zientzia Museora. Gaurkoan biziaren zientziaren inguruan arituko gara pixka bat. Eta bizia esaten dugunean, animaliak esaten ditugu eta landareak ere bai. Eta hori xera hementxe daukaguna. Bi bola ikusten dituzu hemen, dira bi biosfera txiki. Biosfera bat zer da, bazkenean bizitza sistema bat. Bizia duen sistema bat. Adi begiratzen baldin badiozue, ikusiko duzue landareak eta animaliak hementxe barruan ere baditugula. Landareak kasuntan oso ondo ikusten dira, ez da horrelako alga berde batzuk. Animaliak ikusten gehiago kostatzen da, baina adi begiratuta izkira txiki batzuk hemendik dabiltzala ikusiko duzue. Bueno, ba, hementxe ditugun bola hauek edo arrainontzi arraro hauek, beraiek bakarrik bizi dira. Guk ez diegu jaten ematen, ez dugu urik aldatzen, ez dugu ezer egiten. Beraiek bakarrik aurrera egiteko gaitasuna dute. Azken finean da planeta txiki bat bezala, lurra izango balitz bezala. Lurrean ere badaude animaliak, badaude landareak, eta kanpotik jasotzen dugun gauza bakarra dago. Zer da? Argia, eguzkiaren argia. Hemen gauza berdina gertatzen da, kanpotik iristen zaio eguzkiaren argia. Eta, bueno, zer egiten du eguzkiaren argi honek? Balde batetik, landareak haztea baimentzen du. Landareek erabiltzen dute eguzkiaren argia fotosintesia deitzen dena egiteko, bai? Bizi ahal izateko. Argi horrekin bizitzen dira eta animaliek badaukate zer jan, elikatu egiten dira algak jaten. Eta ondoren, animaliek sortzen dituzten hondakinak balio dute ongarri bezala landareentzako. Hau da, deia, belarra eta simaurra bezala berdin-berdin. Eguzkiak, azken finean, belarra aztea baimentzen du, behiak belarra jaten du, eta gero behiaren simaurra erabiltzen dugu berriro, belarra ongarritzeko. Gauza bera. Talde batetik ere, arnasketa egin behar da. Ez da guk arnasteko, oksigenoa behar dugu ezin bestean. Bueno, hemen barruan, oksigenoa badago. Nork sortzen du oksigeno hori? Landareak, animaliak. Landareak sortutak oksigenoa arnastu, eta sortuko du beste gaz bat deitzen dela CO2-a. Aldi berean, landareak erabiliko duena bizitzeko. Ondo begiratzen baldin badiozu ere bai, badirudi, nahiko zikina dagoela arrainontzia, baina ez da zikinkeria. Alga txikiak dira, mikroalgak edo, paretan pegatuta gelditzen direnak. Eta askotan ikusten ditugu hemen gure izkirak, paretaren inguruan hortxe pega-pega eginda zergatik bajaten ari direlako. Hauxe da gaur azaltzeko genuena, biziaren zientzia.